izenean, jauna zuekin, senideok aitor ditzagu humiltasunez gure pekatuak, misterio santuak behar bezala ospatuan izateko. Erruke jauna. Betiko bizitzara egin bezagun otoituz. Jainko jauna, zuri beti errukitzea eta barkatzea dagokizu. Mundu hontatik zugana deitu duzun Rosalia zure zerbitzariarentzat otoitz egiten dizugu. Zugan itxaron eta sinistu duen ezkero, eramazu zure etxera eta emaiozu betiko zoriona. Zure seme Jesu Kristo gure jaunaren bitartez, zurekin eta Espiritu Santuarekin, jainko eta errege bizi baita, gizaldi eta gizaldietan. Joven liburutik. Joven honela esan zuen. Ai, idatzia balira nere hitzak. Ai, liburu batean jarria baleude, burdinezko estenez benunean, eta betirako ezarriak harrian. Nik badakit, nire salbatzailea bizi dela, eta azkenean zutituko dela lurraren gainean. Nire larrua galdu ondoren, haragiri gabe ikusiko dut jainkoa. Neronek ikusiko dut, eta ez bestek. Jauna esana. Jauna dut hartzain, ez naiz Jesu Kristoen evangelioa San Mateoren liburutik. Aldi hartan Jesusek honela esan zien, bedeinkatua zu, aita, zerulurren jauna, gauza hauek jakin zuei eta burutsuei gorde, eta jende xumeari erakutsi bai dizkiozu. Bai aita, hala nahi izan duzu. Nire aitak dena eman dit. Inork ez du ezagutzen semea, aitak baizik, ez da aita ere semeak baizik, eta semeak agertu nahi izan dionak baizik. Zatozten igana, nekatuok, lanpetuok, eta nik arinduko zaituztet. Hartza zuen ere uztarria, eta ikasi nigandik, bihotz bera naiz eta apala, eta arkituko duzue zuen arimentzat atseden. Nere uztarria leuna baita, eta nere zanbardina, jaunak esana.
liburu santuetan behin baino gehiagotan agertzen den konparazioa edo analogia da heriotza loarekin konparatzen da. Hau da, esan genezake, egunaren kabuan egindako lan guztiek eta nola batxe pertsona nekatuta ohera sartu eta lo gelditzen den bezala baita ere biziaren kabuan, zutan lehenago bestan behan dugu, baino aiatzen da baita ere atseden hori hartzeko garaia. Esan genezake, modu naturalena, edadearen arabera edo urteak aurrera dijoa zenean gertatzea da. Baino, batez ere, ez da horrengatik konparazio hori. Baizik eta piztuera aipatzen delako. Gure hildakoak ez direlako desagertzen edo suntsitzen, haien bizitzeko modua aldatzen da. Eta gure fedeak sinisten du gure hildakoak piztuko direla. Horregatik, kredoa nuix esaten dugu. Sinisten dugula hildakoen piztuera, haragiaren piztuera, hoixe adieraziz. Alde batetik esan genezake, gu gizakiok ez gerala materia hutsa, ez gera bakarra, ezurrez eta haragiz osatutako multzo huts batzuk, besterik gabe, kasualidade hutsez, inongo zentzuri gabe mundu honetan agertu geranak. Baizik eta guk ere badegu parte espiritual bat. Guk ere badegu jatorri bat. Jainko on batek, jainko errukitsu batek egin gaituelako. Horregatik gure bizitzak badu zentzua eta heriotzak ere. Beti gogorra da heriotza, beti tristea da, separazioa delako, baino aldi berean nahi du Jesusek sinistunentzako, naiz eta gogorra eta tristea izan, ez dadila izan itxaropenik gabekoa. Baizik eta ikus dezagula alde batetik, gure jatorri hori, gure helburu hori, betiereko bizia eta piztuera. Eta batez ere, hor guztien tarten, jainkoaren errukia. Hau da, ez du nahi Jesusek jangoikoarengan pentsatzeak gugan horako ikara edo sufrimendua sorraraz dezala, baizik eta bakea, konfiantza sentitzea nahi du gure jaunak. Gaurkoan Rosalia gure senidea despeditzen ari gera itxaropen horrekin. Jakinik jainkoak egina izan dela, denok bezala, bera gainera txikitatik hori ezagutzeko aukera izan du gure herri hauetan, esan genezake, fede sakona izan du da, gure aurreko belaunaldi horietan, eta txikitatik jasotako hori, eta jainkoa fedearen bidez ezagutzeko aukera izan duen hontan, orain gure esperantza da arpegiz arpegi ikusiko duela. Bere bizian egindako lan guztien saria izan dezan. Familien alde, etxean, hainbeste gauz, ama bezala, hainbeste gauz egin ditu guzti horiek jainkoak saritu dezaizkiola eskatzen diogu. Pedimos al buen pastor que nos ha hecho, que nos quiere, que es misericordioso, que acoja a nuestra hermana Rosalía en el cielo, que le dé el descanso eterno, que le haga sentir la felicidad completa y que desde allí, porque nuestra relación con los difuntos no termina, sino que se transforma en la muerte, desde allí pueda seguir intercediendo por nosotros. Eska dezagun hilaren alde, Kristo bitarteko hartuz, gure otoitzak asko dezake, arenarekin elkartuz. Hartuz zuhana, ila zeruan, betiko bizi.
hori goza tarindu. Joanak ere izan bitza, gure otoitzak gogoan, guztiak bildu ditzala jaunak, bere maitezko altzoan. Aduzu jauna, iraun zeruan, betiko Entzun aita ona bihotzez egiten dizkizu eskariak Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Ama, maite Maria, Rosalia zure zerbitzariaren salbamenerako eskaintzen dizugu opari hau, eta ustez eskatzen zure semea salbatzaile igotu duenak epaile errukitsuak bezala Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Jauna zuekin. Aita guztiz, santu, jangoikoa guztidu betiereko horri Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Berak guztien alde hilda, gu guztiok betirako hilez gaitezen. Gehiago oraindik, bere bizia eman du, gu guztiok betiko zuretzat bizi gaitezen. Horregatik, aingeru taldeekin batean goresten zaitugu, pozez beterik kantatzen dugula. Santu, Santu, Santua, Dira guztien, Jainko jauna, zerurra, beterik gauza, zure bizia. Eta santutasun guztiaren iturri. Santu erizkizua da ogitargo hauek zure espiritua isuriz, Jesu Kristo gure jaunaren gorputz eta odol guretzat egin daitezen. Berak, saldu zutenean eta bere gogoz gurutzera zijoala, ogia hartu eta eskerrak emanez, zatitu zuen eta bere ikaslei eman zien esanez. Hartzazue eta jan guztio kontatik, hau nire gorputza data,
zuentzat emango dena. Afaldoa berri kalizaturik berriz ere eskerrak emanez, bere ikaslei eman zien esanez, hartza zuen eta edan guztio kontatik, hau nire odolaren kalizara da, itun berri eta betikoaren odola, zuentzat eta askorentzat bekatuak barkatzeko isuriko dena, egizue hau nire odolgarri. Hau da, sinismenaren misterioa. Horregatik jauna, zure semearen heriotza eta piztuera gogoratuz, biziaren ogia eta salvamenaren kaliza eskaintzen dizkizugu zuri eskerrak emanez, aldarean zure serbitzari onartu gaituzulako, eta apalik eskatzen dizugu Kristoren gorputz odolak hartzen ditugunok, Espiritu Santuak bat egin gaitzala. Gogoan izan jauna mundu guztian zabaldurik dagoen zure eliza, eramazu maitasun osorak Leon gure ita santuarekin, Florentzio gure hartzaiarekin eta Eliz gizon guztiekin batean. Gogoan izan jauna pizteko itxaropenean joan diren gure senideak eta hildako guztiak harritzazu zure aurpegiaren argitan, bereziki Rosalia. Errukizak izkigu arren, guk guztio betiko bizitzen itxi dezagun Jangoikoaren Ama Maria Oatsuarekin, San Jose bere senarrarekin, apostolu santu egin eta gizaldi guztietan zure adiskide izan diren santuekin, haiekin batean gure zaitzagun Jesu Kristo zure semearen bitartez. Honen bitartez, honekin eta honengan, zuri aita Jangoiko alguztidun horri Espiritu Santuarekin batean, oste eta eitza guztia gizaldi eta gizaldi guztietan. Amen. Salbatzaileak aginduta erakutsiari jarraituz, bildur gabe esan dezagun. Gure zure errukien esker, pekatutik garbi bizi daitezen eta estuadietan sendo betiko zorionaren itxaropenean, Jesu Kristo gure salbatzailea noiz etorriko den zai gaudela. Jesu Kristo gure jauna, zuk esana da apostoluei pakea guzten dizuet, nere pakea ematen, begira zure Elizaren sinismenari eta ez gure pekatuei, eta zure gogoa den bezala, emaiozu Elizari pakea eman batasuna. Errege bizi baizera gizaldi eta gizaldietan, jaunaren pakea beti zuekin. Zure pakea. Maitasuna, pakea.
Hirugarrena, zoriontsuak jaunaren maila deituak. Jesus maitea zen, azken nabaria. Familiaren izenean eta parrokiaren izenean eskerrik asko gaur oneatorri zeraten guztioi. Familiari, gure samino eta laguntzera, Rosalia gure senideari azken agurra egitera eta janguikoari bere animaren alde erregutzera. En nombre de la familia y de la parroquia, muchas gracias a todos los que habéis acudido a acompañar a la familia en estos momentos duros, a despedir a nuestra hermana Rosalía y a rezar a Dios por el eterno descanso de su alma. Ohitura dugun bezala, hemen emango dugun hurrengo mesetan, hau da, abuztuko 3. igande, 17 dut uste, goizeko 10:00 berriz ere bere alde emango dugu hemen meza. Eta den bukatu horretik azken erresponsoa egin bezala. Beti, gure aita zergoetan zarena, saltu zaberik zaitezena, etorre dizuela errema, egin bedizuela naia, zeroak bezala lurrea ere, emaiguzu gaur egunotako ogia, barkatu gure zorrak, guk ere gure zorrei barkatzen diegu ezkero, ez gaitzazu zirentaldia erortzen, baina atera gaitzazu zaitzetik. Ireki ezaiozu jauna Rosalia gure arrebari, argi eta pakeren zure etxea. Beroren alde ospatu bai dugu Pasko sakramentua, Jesu Kristo gure jaunaren bitartez, jauna zuekin, bere inka zaitzatela jainko guztiadunak, aitak eta semeak eta Espiritu Santuak, zoazte jaunaren pakean. Egin